Lagunok ongi etorri Lasto Txapelean. Kanalera ongi etorri Fields of Glory bi honetara eta jokoa berria eta bat beti egon ohi da tutoriala egingo dugu. Vale. Britania. Tutorialen eszenarioan, kontzeptu basikoak azalduko dizku jokoak eta Britaniaren konkista zenean gertatuko da, Kristo aurretik 54. urtean. Vale. Helburua etxaila irabaztea, gutxienez egitea 40 ihes egitea eta 25 gehiago galdu ditugu armada baino. Beste aldera.
Vai.
Ez dago txartoa. Hondak agien aurrean.
Eurak etortza gure bila.
ikusten dira.
anda passando. Anda passando.
Ah. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero guztia izan zaizuela, eta horrengoan, agur.